hori zera delako. Guri dagokegunean nola ez, eskerrak eman, elkarlanean aritzeko aukera emateagatik. Eta pixkat garazik aipatu dituen hitzeitire inez, nik uste literatun dela oso aukera ona liburuak etxetik kalera ateratzeko. Eta pixka gainera azoketatik eta feritatik aparte ez. Beste testu inguru baten ez da kultura etxeak dira, baina pixkat espektakulo itxura hori ere ematen jango ez. Eta zentzumen pixka diferentiekin ere bai daztatzeko aukera. Hau da ez bakarrekan irakurri ez da bidekin, baizik baita ere belarrietatik, eta posible banez beste edizioren batean inkluso literatura edo hitza eta janaria uztartu bazergatik ez. Nik uste pixkat batzan literaturari falta jakona da espektakulo puntu hori, eta igual alde hortatik ere harrapatu dezakegu irakurle gaztea ez. Eta zentzu hortan nik uste oso importantia dara elkarlana. Bai instituzioetatik, elkartetatik, eta nola ez, herritarrek zer nahi duten ere jakinez. Eta honek ematen dukera baita ere pixkat sortzaile eta irakurleen arteko harreman hori gutxienez bultzatzeko ez. Ezagutu dezan irakurleak zein da sortzailea, nola aritzen da, zer dokan kontatzeko, eta sortzaileak ere jakinezan zein da bere aurrean dagoen irakurle hori ez. Orduan nik uste literatun bezalako jardunaldiak oso aproposa diala, eta ahalegindu beharrela ahalik eta gehien indartzen, sustatzen eta antolatzen.